Nik gaur barrutik hitz egin dut, batez ere. Barrutik esan nahi dut, Euskal Herrian, hainbeste urtez, izandako esperientziak aintzat hartuta, ez? Esperientzia aitatik ikasi dena, edo egin dudan gogo eta azaldu nahian, eta agian ez esan beste munduko gauzarik, bakarrik gure atmosfera zein izan zen, edo gure geruzak, gure lurra zein izan zen, gure geruza ideologikoa, ez? Eta bistakoa da, nerezako horrenako geruza izan zela katolikoa. Batzuk esate dute kristaua, ez? Kristaua ez, katolikoa. Aldia dago, ez? Esate baterako protestantiak edo Greziako kristauak edo ez dute Ama Birjinaren figurarik eta guk bai, eta horrek bere eragina izan du. Eta orduan, hori, ze eragina izan duen, hartu dugun, arnastu dugun heziketa kristau horrek, ze muga ditun, eta ze eskola izan dan, talde batera ona, bai, baina bestera oso, esango nuke, oengo hitzakin oso erreprimitua, bizitza oso modu estuan hartu duena, eta martiri, sakrifizio, eta holako kontzeptuekin, da orduan hori izan dela gure horreneko geruza, eta gero izan dugula beste bigarren geruza bat, eta hori izan da erromantikoa esango geniokena, eta hori izan da guk jaso izan dugula, batez ere Wilhelm Humboldtek eta bere anaiak eta Herderrek eta horiek sortu zuten teoria bat, nun balio ondila ematen zileten herri txikitako hizkuntzei, herri txikitako herri tradizioei eta tartean nola ez euskaldunei, eta orduan guk nahi gabe ere erromantikoki jokatzeko aukera dugu. Eta uste dut horrek oso emaitza onak eman ditula alde batea, esate baterako Oteiza jotzetenik gure erromantiko nagusitzat eta beira ze eragina izan dugun Oteiza batek ezakit gaurko eguneko txalapartaren garapenean edo bere garaian ez dokamairu taldearen sorreran, eta gero geruza horietan beste geruza batzuk izan dira, Gabriel Arestiren marxismoa edo komunismoa, eta existenzialistak, gero izan dugu kanpotikan agresiboki eragina gugan izan duena frankismoa, diktadura, eta klabe horrek fusillo oso arraroak egin arazi izan dizkigu, eta uste asko honeako, esaterako izan dugu gure hizkuntza zahar delakoa eta gure ohiturak eta gure herri kultura modernitatearekin lotzeko aukera, eta nik uste hori asko izan dela frankismo batik, bai. Ze frankismo da nola baiten dana txarra subkulturala eta guk haren aurka, euskaldunok haren aurka, hori ez, lortu genuen modernitate bat euskaraz, eta geruza eta atmosfera horren osagarri horietaz hitz egin dut, eta tarteka nire biografia batzu gara aipatu ditut gutxi, baina aipatu ditut esenpulu bezala, ez? Eta nire burua bainun kokatzekotan kokatu dut Bilboko euskal zaletasunen zaleen artean, euskal zaleen artean, Bilboko euskal zaleen artean, eta batez ere Gabriel Aresti bezalako figuren inguruan, ez?